Haupa lagunok eta ongi etorri gamer ontsia telebistara, bideojokoen telebistara. Az gaitezen gure laugarren atalarekin. Astenotako berririk handienak, Sonic aurkezturiko Tokyo Game Showetik datoz. Besteak beste, Project Morpheusen berriz zendatzea, orain PlayStation VR deitzen da, realitate virtualeko betaurreko sistema hau, eta gainera Bloodborne-en DLC berri bat aurkeztu dute, baita Gravity Rush-en bigarren joko bat, Resident Evil-en spin-off bat, orain multiplayer bat izango delarik, eta beste hainbat berrikuntza ere. Astenetan bi berri nagusi ditugu Ubisoften inguruan, biak Assassin's Creed munduarekin erlazioa dutelarik. Lehenik eta behin, Assassin's Creed Syndicate azaro honetan argitaratuko den jokoaren season pasa aurkeztu dute. Season pass honen eduki nagusia, Jack el Destripador ezagun, bestela ezagutzen dugun pertsonaiaren inguruko historio bat izango da. Eta oraindik ez dakigu prezio zehatza, baina ikusita lehengo urtean zeinen gaizki joan zitaien Unityren season pasa, ez dakigu ea honek nola bukatuko duen. Zer iritzi duzu ezuek? Eta bestetik, egun hauetan ireki da Assassin's Creed Council. Council delako hau lehen Assassin's Creed munduko sare soziala da. Facebook antzeko bat, hainbat post egin ahal izango ditugu gure marrazki, bideo eta barrekin. Eta egia esan ez du oso itxura ona, baina erabiltzaile asko daude lehen egunetan 20.000 erabiltzaile batu baitira zerbitzu honetara. Ez dakitea ni batuko naizen, baina ziurrenik bai. Eta azkenik 2020an, bai, web luzerako dihoa, atrakzio parke bat irekiko dute Assassin's Creed gaiarekin Malasian. Malasian irekiko du Ubisoftek beraien lehen atrakzio parkea, joko frankizia ezagun honetan oinarrituta, eta honek esaten digu, besteak beste, oraindik badaudela hainbat joko Assassin's Creedenak pentsatuta eta saga hau luzerako doala. Pasaden astean Applek bere keynote ezagun horietako bat egin zuen, bere produktu berrien aurkezpen bat. Besteak beste, iPhoneak, iPadak, Apple Watchak ikusi genituen, baina guretzako gai nagusia Apple TV-a izango litzateke. Telebistara entxufatuko den gailu bat, non lehen aldiz aplikazioak exekutatu ahal izango diren. Aplikazioen artean, interesgarrienak ziurrenik jokoak izango dira. Ea, nola moldatzen diren Applekoek mugikorretan dauzkagun jokoak telebistara ekartzerakoan. Badirudi ez dela oso ideia ona izango, bereziki beraiek jarriko dituzten limitazioengatik. Besteak beste, 200 MB bakarrik pixatu ahal izango dituztelako aplikazio hauek. 200 MB? Oso ondo dago Twitter, YouTube, Facebook bestelako aplikazioetarako, baina jokoak ea hau aldatzen duten, ze bestela jokorik ez da izango Apple TV-en eta kontsoletarako merkatu sarrera hau desastre bat izango da. E3-an ikusi genuen bestela Xbox One atzerantz bateragarria izango da. Hau da, Xbox 360ko jokoak jolastuala izango ditugu gure Next Gen konsola hauetan. Dena den ez genekien data zehatza eta orain bai, orain aurkeztu digute azaroan argitaratuko den eguneratzea. Xbox One-aren sistema eragilea eguneratuko da, Windows 10-aren itxura grafikoa heredatuko duelarik eta atzerantzko bateragarritasun hau gehituko duelarik ezaugarri nagusi gisa. Eta aste honetako nire berri gustokoena Nintendok egin duen aurkezpena izan da, Pokemon Go delakoa erakutsi baitigute. Trailer benetan bikaina egin dute, benetan guztiz bikaina. Oso emozionante ematen du, oso divertigarria eta ez dago pegarik jartzeko, trailerraren azken 10 segundoak arte. Momentu horretan ikusten da nolakoa izango den jokoa eta ez dauka zer ikusirik ordurako ikusitakoarekin. Bizitza errealean ikusi ahal izango genituela zirudien eta borroka epikoak izan, baina badirudi dena kalitate txarreko Pokemon joko batera murriztuko dela, datorren urtean ateratzen denean. Ea sorpresaren bat daukagun oraingoan, baina sorpresa positiboren bat eskatuko nukenik. Eta ez gaitezen aste honetako analisiarekin. Analisi hau astero bezala Indie Totemek eskainia da. Indie jokoei merezi duten garrantzia emateko sorturiko plataforma digital euskalduna. Egun hauetan amaituko da gure lehen lehiaketa Steamen, beraz sartu zaitezte Steam taldean, Indie Totem deitzen da besterik gabe, bilatu eta batu zaitezte, eta joko bikain baten zozketan hartuko duzu parte. Animo! Aste honetan joko arraro hoietako bat daukatzuentzako Antichamber deiturikoa. Ziurrenik askok ezagutuko duzue indie joko oso ezaguna delako, baina nire gustokoenetako bada, bere esplorazio sistema oso bitxia delako. Mundu batean agertuko gara non fisikak ez duen funtzionatzen beti bezala. Agian pasillo batetik aurrera joan eta buelta ematean, atzean ikusten duguna ez da beti lehenago zegoena, baizik eta egoera berri bat.
horrelako ideiak jorratzen ditu gai honek, hainbat kontzeptu erorekin, baina jokoa esploraziorako oso oso entretenigarria eta beraz asko gomendatuko naizueke. Joko honen esplorazioa geroz eta gehiago aberasten doa, jokoan lortuko ditugun pistolei esker. Pistola hauek elementuak egiten dituzte tiro, batzuek mugimendua, beste batzuek desintegrazioa ekartzen dituztelarik, eta hauek puzzle egoera berriak eskaintzen dizkiote jokalariari geroz eta gehiago aurreratu dela. Klub bakarra esplorazioa duen joko hau oso entretenigarria da, batzuetan apur bat beldurgarria eta guztiz desorientatzailea, baina oso polita da eta oso divertigarria da jolasteko, batez ere lagunekin puzzleak egitea gustatzen bazaizue. Ez da joko berria eta hortaz, nahiz eta normalean nahiko merkea den, Steameko edozein beherapenetan aurkituko duzue prezio ezin jobean. Guztiz gomendatuko nizueke esperientzia hau eta ea noraino heltzen zareten burua galdu horretik. Eta honekin amaitzen dugu aste honetako GETB, datorren astean berriro hemen izango gaituzue, berri eta joko gehiagorekin, astero bezala. Zazpiegun barru arte, lagunok! Baina noski, GETB-ko atal hau ezin dezakegu bukatu pasaden astean aipatu genuen zozketa horren irabazlea nor izan den esan gabe. BioShock Infinite jokoaren doako kopia, Aimar López, gure jarraitzaileak irabazi du, Twitteren abildua Aimar López bizetaduna denak, zorionak berazuri eta bere alajariko gara zurekin harremanetan saria lor dezazun.